txo harakan jabe okumako esaria, Xabi Solano oain bakarra iraretan da binen arreba, bilo eskerretzako esari bezala zautuko ez dutena, eta Mekari Garzia, Ritarra, Urrietarra, Realeko Bokalaria, Selekzioko Bokalaria ere bai, dute txalo dugu bat, ez dut izan arreba. Bai, normalean partia horretiko ota bero iriotzen dut erdazkita, eta generalen bai, ez azkenen ebai eskusatu nahi dena futbola gehien talde kirola da, ez eta ginetan ikusten taldekoak atatze gehala, gutxi batzu da dene bakarrik atatzen nahi zena, eta bueno, gehien batu eskusatu nahi, eta azkenen talde bat gehala irabazten dagoena madenak irabazten dagoela, eta galtzen dagoenean berdin, ez? Eta hindi, ikusi izan duer, kasu bat, sare sozialen bidez, bulina indana, eta, bueno, gure gabe horre egin behar da, gure nahi. Bai, kontu zibili behar dela, eta erabilera, ba, nik ezkatuta nahi, egia esan, kontu horrekin. Nera ben, asunto, zuena da eko jendek nola ibiltzen dituen sare sozialak eta egia esan. Bueno, gauza honak badaude, baina gauza txarrak, bai. Ba, nik, zehose idatzi berretenean interneten beti, hamar, hogei aldiz bueltak ema dezkioz, askotan zentzuz berdinak aktual dezkiozu, idaztezun gaur bati, eh? Ikuste dena ere bai sare sozialetan, gehien bat, segurona Instagram eta Facebooken, irudie hain dakartzitsua dan sare sozialetan, transmititzen dan, norberak bere burua buruz transmititzen duen irudia ez dala benetan eguneko egun errea da, ez? Azken finen bada hor idealizazio bat, edo guk proiektatzen duena sare sozialetan da, guri iruditze zaiguna gure irudiak izan beharko lukeena. Alde hortatik erabiltzen, ondo erabiltzen saiatzen ari direla, eta nik uste eta alde hortatik garrantzitsua dela, ez ikastolak ba bultzada hori ematea, eta ez ba, kasuntan gazteluko. Zeratik ez daukazu WhatsAppa, zeratik ez dezu iten, zeratik kendu ezu, eske ze zaian zukin komunikatzea, eske zaude beste plano, bueno, ba, ni konversazioek dukin ditu, eta seri hortan atatzen dira, eta ni oso identifikatu eta ditzen. Total, esan nahi nuna hau, Black Mirror ikusteko esateko, beste ez. Ni ba, erabiltzen danean zentzuakin erabiltzea, eta ondo behiratzea ze idazten dan, ze igotzen dan, gero beti borgatzen da, eta zentzuakin egin dago. Nik esan nuke, zuen bizitza ez da hola sare sozialetan. Sare sozialetan dago zuen bizitzaren irudi bat, zuen bizitzaren fotograma bat, zuen bizitzaren bideo bat dago, baina zuen bizitza ez dago sare sozialetan. Sare sozial eder bat da kalea adibidez. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente y un ejército, un poder. ¿Quién manda? Bueno, también hay más suma, eres movilidad que tal, de la.